bezala gaurko egunerako deituta zegoen bake eta bizikidetza ponentziaren bilera. Eta jakin bezala, zuen bezala, alderdi sozialistak erabaki zuenez bertaratzea, hala izan da, eta EH Bilduko ordezkariek eta Euskal Herria Jeltzalekoak elkartu gara. Nola ez, egoeraren azterketa bat egin dugu, zatik egia da baldintza berriak sortzen direla, eta guretzako ulertezina da baldintza berri horiek edo oztopoak jartzen ibiltzeak azkenean funtsesko eta oinarrizko klabe bat, konzeptu bat landu nahi dugunean. Azkenean da, bake eta bizikidetza ponentzi bat, eta tresna elkarrizketa da. Orduan, elkarrizketaren etxean gaude. Legebiltzarra da, hitzaren etxea, elkarrizketaren etxea. Eta bake eta bizikidetza lantzeko alderdi politiko ezberdinak, talde politiko parlamentari ezberdinak elkarrizketa erabiltze espaldima dugu, ze erabili behar dugu. Ez dugu ulertzen, ez alderdi sozialistaren posizioa, ez da alderdi popularrarena ere, UPyDena ere ez. Berriro diot, elkarrizketa delako tresna, eta baldintzak aldatzez diran bitartean, hau da bakarren bate pentsatze baldin badu, parlamentuan edo legebiltzar honetan, ponentzi ezberdinetan, aurrera egin ahal izateko besteak niri arrazoi eman behar diala, elkarrizketa erabili gabe, hori beste zerbait da. Gehienez izan daiteke monologo bat. Baina elkarrizketa eta ponentzi honek eskaintzen duen gaina abantaila da diskrezioz hitzen daitekeela. Beraz, ez dugu ulertzen alderdi sozialistaren posizioa. Da horregaitikan, gune hori hortxe dagoenez, gonbitea egina dago, baina hemen bakoitza bere erabakien arduradun da, baina bai alderdi sozialistak, bai alderdi popularrak eta UPyDek ponentzia horretan toki badaukate. Euskal Alderdi Jeltzaleak baita ere behaiekin hitz egin nahi du, gune horretan. Horregaitikan, gure gonbitea berriro ere. Zatik, ponentziak bere lanak makalago beste erabatea egingo ditu, garatuko ditu. Baina elkarrizketaren etxean, gune bat diskrezioz hitz egiteko aukera izan eta horri ateak ixtea ez dugu ulertzen. Da hori da gaurko gure bileran azaldutako gogoetaren funtsa.